Kaixo, gu Oian eta Markel gara, eta gaur Iseko Floitoren esnezko tosta bat egingo ditugu. Orain, osagaiak azalduko ditugu. Litro bat esne, lauko jarakada handi maizena, lauko jarakada handi urrun, 7 jarakada handi azukre, mantequilla zati txiki bat eta kanela zati txiki bat. Nola egin? Lehenengo, esnearen kopuru erdia kasolara botako dugu, eta bestea bolean utziko dugu. Gero, falta diren osagaiak botako ditugu hona. Mantequilla zati txikia, kanela zati txikia, eta azukrea. Eta ondo nahaztuko dugu dena berotzen den bitartean. Orain beste bolera maizena eta urruna botako dugu. Amaitzeko boleko esnea kasolara botako dugu. Eta masa ondo gogortze arte mugituko dugu, besamel baten bezala. Orain, behin gogortuta, ontzi handi batera botako dugu eta negeran sartuko dugu hurrengo egunera arte hotz dadin. Orain, masa hautsituta gero pasatuko dugu urrunetik eta errausitik, eta gero olietan frijituko ditugu. Orain, tostada kasera egingo ditugu. Gero, jango ditugu platerean utziko ditugu. Gero, azukrea eta kanela botako diegu gainetik. Eskina batean, vanilazko helakoa jarriko diogu. Eta gero, siropea botako dugu. Eskerrik asko eta on egin!